Ez gaitu inor geldituko. Ez zaitu inor geldituko. 20 segundo pasa dira estropada hasi garetik, beraz, balixo da estropadia. Ya han pasado 20 segundos desde que ha empezado la regata, por lo tanto, la regata es válida. Gogoratu lehenengo kaletik itsasoko amak daola erremutan, eta honek ligan dabiltzazela, eta hirugarren postuan dauzela 53 puntugaz, entrenatzailea Pedro Gabatxo dabela, Castron ibilitxakua eta Baitxa bai, eta patroia Iker Agirrezaro bedala. Bigarren kaletik Bermio dago, San Miguel Ligan hirugarren postuan dago trainerua, 104 puntuaz, entrenatzailea Jon Salsamendi da, Orixon hainbat urtetan arraulari izandakua eta Astilleron entrenatzaile ibilitxakua be bai, eta patroia Gorka Aranberri zarauztarra dabe. Hirugarren kaletik Pasai Donibane dago, honek San Miguel Ligan zortzigarren postuan dago 73 puntugaz, entrenatzailea Joseba Fernandez dabe, hainbat taldetan ibilitxakua, Pedreñan entrenatzaile, adibidez, eta patroia Endika Perez dabie. Hondarribia dago, honek San Miguel Ligan laugarren dagoz 88 puntugaz, Mikel Orbañanos Orixotarra dabe entrenatzailea eta patroia Joseba Amunarriz. Como hemos visto, ya han salido las regatas, o las traineras, esta primera tanda. Por la calle 1 está remando Itsasoko Ama, que está remando este año en la Liga ARC y ocupa la tercera posición en esa liga con 53 puntos. El entrenador es Pedro Gabancho, el remero de Castro y el entrenador de Camargo, y el patrón es Iker Aguirre Sarobe. Por la calle 2 rema Bermeo, que está en tercera posición en la Liga San Miguel con 104 puntos. El entrenador es Jon Salsamendi, el remero de Orio y exentrenador de Astillero, y el patrón es Gorka Arambarri. Y tienen 3 campeonatos de Euskadi conseguidos en el 2007, 2008 y 2011. Pasai Donibane rema por la calle 3, que están en octava posición en la Liga San Miguel con 73 puntos. El entrenador es Joseba Fernández, el patrón es Endic, y estos también tienen 3 campeonatos de... Y por la calle 4 rema Hondarribi, que está en cuarta posición en la Liga San Miguel con 88 puntos. El entrenador es el oriotarra Mikel Orbañanos, el patrón es Joseba Munarriz, y también tienen 3 campeonatos de Euskadi conseguidos en 3 años consecutivos, el 2004, 2005 y 2006. Sommer, Sonne, Sonnenschein, Sommer, Sonne, Sonnenschein, Sommer, Sonne, Sonnenschein, Sommer, Sonne, Sonnenschein, Sommer, Sonne, Sommer, Sonne, Sommer, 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 willkommen, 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 Sonnenschein, den ganzen Tag am Strand ziehen wir uns die Melonen rein, ja, Tequila, Tequila, Tequila. Por la calle 1, Itsasoko Ama, 4.44. Por la calle 2, Bermeo, 4.37. Por la calle 3, Pasai Donibane, 4.40. Y por la calle 4, Hondarribi, 4.33. Bigarren ziaboga honetarako 600 metro faltan, GPS bitxartez ikusi ahal dugu Bermeo datorrela buruan, buelte mondotzo, Hondarribi segundu bakar batera dator, San Juan dator 11 segundora eta Itsasoko Ama 15 segundora dator. A falta de 450 metros para Ciaboga, podemos ver que Bermeo le ha dado la vuelta a la situación, viene en cabeza, a 2 segundos viene Hondarribi, a 11, 12 segundos viene San Juan y a 16 segundos viene Itsasoko Ama. A ber, mesedez, hor, bosgarren kalian dagozen embarkazioak, helmuga parian, joan hortik, mesedez. A ver, esas embarcaciones que están en la calle 5, a la par de meta, por favor, váyanse de ahí. ¡Venga, Bermeo! ¡Venga, Bermeo! Bai, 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 bai. Venga, mutilek! Yo estaré siempre que quiera contigo, siempre que quiera contigo, siempre que tú quieras. Ojalá no te hubiera conocido nunca. Ojalá no te hubiera conocido nunca. Ojalá no te hubiera conocido nunca. Para no amarte siempre, para no verte sin verte, para borrar Bigarren ziaboga honetako denborape badaukaguz, lehenengo kaletik Itsasoko Amak 10:06 egin dau, bigarren kaletik Bermiok 9:45, hirugarren kaletik Donibane 0:01 eta laugarretik Hondarribik 9:51. Beraz, lehen komentatu dugun modura, Bermiok buelti emon dotzo eta momentuz estropada buruan dago 9:45eko denporiagaz. Tal y como hemos visto, ya han realizado las frenos de la segunda ciaboga y estos han sido los tiempos. Por la calle 1, Itsasoko Ama, 10:06. Por la calle 2, Bermeo, 9:45. Por la calle 3, Pasai Donibane, 10:01. Y por la calle 4, Hondarribi, 9:51. Por lo tanto, tal y como hemos ido comentando en el segundo largo, Bermeo le ha dado la vuelta y encabeza la regata con un tiempo de 9:45. A ber, mesedez, zero kaletik doian zodiak txiki hori, mesedez, kendu tik. Por favor, esa zodiac pequeña que va por la calle 0, apártese de ahí. Hirugarren eta azken ziabogako denporape badaukaguz dagoeneko, Itsasoko Ama lehenengo kaletik 15:19. Bigarren kaletik Bermiok 14:43. Hirugarren kaletik Pasai Donibanek 15:06. Eta laugarren kaletik Hondarribik 14:48. Beraz, bermiotarrak segitzen dabe hirugarren eta azken ziaboga honetan be buruan. Traineruak luze erdixen datoz ja, helmugien bila, 700 metro falta jakez, eta bermiotarrak segitzen dabe buruan, Hondarribitxarrak 8 segundora datoz, Pasai Donibaneko 28 segundora datoz, eta itsasoko ama trainerukoak 42 segundora. Eta ikusi ahal dugunez, traineruak danak banan-banan datoz lehenengo kale honetarantz olatuen mesedia topate. Tal y como vemos las traineras por GPS, les queda medio largo aproximadamente. Bermeo sigue en cabeza, Hondarribi viene a 9 segundos, Pasai Donibane a 28 y Itsasoko Ama a 42. Y tal y como podemos observar, todas las traineras vienen hasta esta calle 1 para encontrar el mayor favor posible de las olas. Kontutan eduki behar dugu be bai, honek hemen helmugan markatzen dabezen denporak, gero balixokuak izango dira zela ikurriña irabazteko be bai, beraz, hemen markaje zorrotza egongo da, honek Bermiok eta Hondarribik eitzen dabezen denporak egin hurrengo tandarako. Tenemos que recordar también que los tiempos de las traineras de la primera tanda también valen para luego dilucidar el campeón de Euskadi del 2013. Por lo tanto, los tiempos de Bermeo y Hondarribia van a estar muy en cuenta para las traineras de la siguiente tanda. Venga, venga! Como visto, la primera tanda ya ha finalizado y estos han sido los tiempos. Por la calle 1 Itsasoko Ama, 20 40 61. Por la 2 Bermeo, 19 55 80. Por la 3 Pasai Donibane, 20 24 62. Y por la calle 4 Hondarribia, 20 05 80. Por lo tanto, el tiempo a tener en cuenta para la segunda tanda es la de los bermeanos con un tiempo de 19 55 80. Gogoratu behar dugu, gizonezkoen bigarren txandan eta azken txandan parte hartuko dabenak izango derazela, lehenengo kaletik Orixo, bigarren kaletik Portugalete, hirugarren kaletik Kaiku eta laugarren kaletik San Pedro. Pasa dira lehenengo 20 segunduak eta beraz estropada baliokoa da. Gogoratzen dugu lehenengo kaletik Orixo dago erremutan, San Miguel Ligan bigarren postuan dago Orixotarrak, 109 puntugaz. Entrenatzailea Igor Makazaga dabe, Pasai Donibanen hainbat urtitan ibilitxakua, eta patroia Irakoitz Etxebarria. 6 Euskadiko txapelketa dauke ez. Bigarren kaletik barriz Portugalete daukagu erremutan, San Miguel Ligan 6. postuan dago, 83 puntugaz. Entrenatzailea Josean Olaskoaga Izperro dabe, patroia Lur Uribarren gaurkoan eta Euskadiko txapelketan ez dauke txapelik eta ohorezko posturik bez. Hirugarren kaletik Kaiku dago erremutan, San Miguel Ligako liderra 115 puntogaz, entrenatzailea Jose Luis Korte ezaguna dabe, Asier Zurinaga dago patroi eta 6 Euskadiko txapelketa dauke ez, azkena 2012garren urtean lortutakoa Orixoko uretan. Eta laugarren kaletik San Pedro dago erremutan, San Miguel Ligan 7. postuan dagona, 73 puntogaz, entrenatzailea Gabi Larrinaga dabe honek, patroia Ugaitz Mendizabal da, Igez Astilleron ibilitxakua, eta San Pedro da Euskadiko txapelketarik gehien daukozen taldia, 7 txapelketa daukoz, eta honen azkeneko txapelketia 1996koa da. Las traineras ya han realizado la tercera o la primera ciaboga en esta segunda tanda y los tiempos han sido los siguientes. Por la calle 1 Orio 4.42, por la calle 2 Portugalete 4.39, por la calle 3 Kaiku 4.33 y por la calle 4 San Pedro 4.36. Por lo tanto, Kaiku encabeza la regata con un tiempo de 4.33 y tenemos que comentar que el tiempo de Kaiku y el tiempo de Hondarribia en la primera tanda es exactamente el mismo, 4.33. Tal y como vemos, las traineras se están aproximando a esta segunda ciaboga y de momento Kaiku sigue en cabeza, Portugalete está a 6 segundos, Orio a 12 y San Pedro a 16. ¡Venga, Portu! Guazen, mutilak, guazen! Alba hori! Ikusi ahal izan duzuen modura, bigarren ziaboga hau emon dabe traineruak eta denborak honako honek izan diraz. Lehenengo kaletik Orixok 9:54, bigarren kaletik Portugalete 9:48, hirugarren kaletik Kaiku 9:42 eta laugarren kaletik San Pedrok 9:59. Beraz, kaikutarrena da momentuz denborarik onena, 9:42, eta bermiotarrak egin dabe 9:45, 3 segundora. Tal y como hemos podido ver, las traineras ya han realizado esta segunda ciaboga y los tiempos han sido los siguientes. Orio por la calle 1, 9:54. Portugalete por la calle 2, 9:48. Kaiku por la 3, 9:42. Y San Pedro por la 4, 9:59. Por lo tanto, Kaiku está en cabeza de regata con un tiempo de 9:42 y hay que añadir que mejora el tiempo de Bermeo, casi el mejor tiempo de la segunda ciaboga, en 3 segundos. Joango gara 900 metro inguru falta dira zenian, GPS datuak esaten dabe, Kaiku doiala estropada buruan, Portugaletek 6 segundora jarraitzen dau, Orixok 16 segundora eta San Pedrotarrak 20 segundora doiaz. Tal y como podemos ver, a falta de unos 800 metros para la tercera y última ciaboga, sigue en cabeza Kaiku, Portugalete está a 7 segundos, Orio a 18 segundos y los sanpedrotarras están a 20 segundos. GPS-ko konparatibatik ikusi ahal duguna da be bai, bermiotarrak borrokan dabiltzazela Kaikugaz, 3-4 bat segundoko aldia dago momentuz Kaikun alde. También por los datos del GPS podemos ver que Bermeo está en dura lucha con Kaiku, que de momento hay una diferencia de unos 4 segundos a favor de Kaiku con los bermeanos. Ipar haizeak kristal oso bakarrak hautsi, sukalde miran bizi dira ban losa gutxi, horma okerrek sabai zaharra nola utzi, ateak ezin itxi. Alfombra goxo bat egon gelan aski fina hautsi zegina. Fredo natzela beldurrez, erratzen deban trapua beltz. Traineruak eman dabe hirugarren eta azken ziabogia be bai, eta beraz hemen datoz helmugarantza eta denborak honek izan dira. Lehenengo kaletik Orixok 15.03. Bigarren kaletik Portugaletek 14.45. Hirugarren kaletik Kaikuk 14.36. Eta laugarren kaletik San Pedrok 15.00. Beraz, momentuz, estropada tanda honetan buruan 14.36gaz Kaiku dago, eta aurreko txandaz konparatuta be, buruan dago 7 segundu kentzeotze bermiotarrari. Las traineras de esta segunda tanda ya han realizado la tercera y última ciaboga y se acercan a meta y los tiempos han sido los siguientes. Orio por la calle 1, 15.03. Por la 2, Portu, 14.45. Por la 3, Kaiku, 14.36. Y por la calle 4, San Pedro, 15.00. Por lo tanto, Kaiku va en cabeza de regata en esta tanda con un tiempo de 14.36 y en comparación con la tanda anterior le saca a Bermeo 7 segundos porque el tiempo de Bermeo ha sido de 14.43. Traineruak helmugarantza aurreratzen dagoz eta 850 bat metro falta dirazela Kaiku doia buruan, bigarren postuan Portugalete 9 segundura, Orixo 28 segundora eta San Pedro 29 segundora. Eta GPS Portugalete siguen en el mismo segundo. Bueno, ikusi ahal izan dugu modura, amaitxu da txanda hau,. Eta Kaiku sartu da helmugan lehenengo postuan, beraz, ganera denbora onena egin dabe, eta Kaiku da 2013ko Euskadiko traineruen txapelduna. Zorionak sestaotarrari. Ha sido la ganadora de la tanda y ha marcado el mejor tiempo de la regata, por lo tanto, Kaiku es campeona de Euskadi de traineras del año 2013. Felicidades a los sestaotarras. Y los tiempos de esta última tanda han sido los siguientes. Por la calle 1, Orio, 20, 17, 15. Por la calle 2, Portu, 19, 56, 34. Por la calle 3, Kaiku, 19, 48, 06. Y por la calle 4, San Pedro, 20, 23, 50. Kaikuko trainerua mesedez, joan hurreratzen barrurantza, ikurriña emateko. Por favor, trainera de Kaiku, vaya acercándose hacia la bocana para que se os entregue la ikurriña. Señora hurreratzen, eta uretan egongo zak ikurriña. Beraz, zorionak sestaotarrari, eta txalo zaparrak entregar la bandera.